Zerrote dugu hemen! Euskal Herriko Bertsolari Txapelketako finalerako 2 sarrera bikoitz zuen artean zozketatzeko! Zuri sarrera bekerako... Galdera? Errexa da! Txupamamau! Nork egin du Infozazpi irratian Euskal Herriko Bertsolari Txapelketaren jarraipena? Deitu! Sartu, kontrol, sartu deia! Kaixo, nortzara? Ni. Eta zu, nortzara? Ni naun, Patxi Bakallo. Ara, Patxi Bakallo! Eta nor da Patxi Bakallo? Nortzara, Patxi Bakallo? Esan dinapa, Patxi Bakallo. Ara, Patxi Bakallo! Ez alduzu finaleko sarrerari? Sarrera eta hostiak. Unai Agirrek aurre eskaini bai, minongeo, sarrerik ez. Bueno, parte hartu gure lehiaketan. Erantzuna erreza da, Patxi Bakallo, bota erantzuna. Nork egin du Infozazpi irratian Euskal Herriko Bertsolari Txapelketaren jarraipena? Bai adune, Maribi Martiarena. Maribi? Ezin dizugu ontzat eman galdera, segi lanean Patxi Bakallo. Twitterren jarraitu beharko duzu finala. Eta guazen urrengo deiarekin. Deitu Infozazpira eta parte hartu gure lehiaketa. Deitu. Eta hementxe dugu bigarren deia, kontrol, sartu bigarren deia. Kaixo, nortzara? Kaixo, nobitak bekerako sarrera nahi gabe sartu egin ditu garbi gailuan. Ra, Doraemon, ez dizu poltsikoak oraingoan funtzionatu ezta? Bai. Ea, bota zure erantzuna! Puigdemont! Bigarren aukera bat emango dizut, benapenetan gaude eta, bota! Maialen Arzalluz! Ez Maialen Arzalluz, ez! Ez da Maialen Arzalluz, ez da Maialen Arzalluz! Bueno, a ver... Lasai, Mirari Martiarena, duintasuna. Mirari Martiarena. Listo, ez deitu gehiago, hau bukatu da. Finalerako sarrerak nahi badituzue, sartu Infozazpi irratiaren Facebook orrialdean edo irubebikoitza.infozazpi.eus atarian. Ta... hain serio bukatu bertu? Prom pom pom pa